Greba mugagabea enpleguaren alde Ingemar Usurbilen. Usurbileko Ingemar S enpresa Ingemar taldeari dagokio. Talde hori erreferente bada marmola eta granitua ekoizten, banatzen eta merkaturatzen. 2009 urtetik hona, zuzendaritza behin eta berriz lantegia berregituratuz ibili da. Asmoa beti bera izanik. Plantillas libratu, Usurbileko Ingemar S.A. lantegia arian deskapitalizatuzkoan eta azkenean ekoizpena deslokalizatu. 2009 urtean plantilla 175 langile ingurukoa zen. Urte horretan 20 langile kaleratu zituzten. Plantillaren 9,9%. Ere bat saihesteko asmoz. Baina gero kontratuak eteteko 2 ere etorri dira, eta beste ere bat 30 langile gehiago kaleratzeko. Gaurko egunean Usurbileko lantegiak 74 langile baino ez ditu. Bestalde, 2014ko ekainean akordio bat egin zen, eta horren arabera plantillak soldataren zati bat utzi zuen, materiala erosteko eta ganoraz ekoiztu ahal izateko zen. Diru hori 2016 urtean berreskuratzekoa zen, baina ez dakigu nora joan du. Hori gehitu behar zaio taldeko zuzendaritzaren kudeaketa txarra, aktibo zirkulatzailearen kutxa utzitu dute eta bar. 2015ko azaroan, Ingemar taldeko administratzaile bakarraren plan baten berri jakin genuen. Plan horren helburua Usurbileko lantegia ixtea zen. Plan horren berri extraofizialki jakin zenean, bilerak egin ziren taldeko zuzendaritzarekin, eta dena ukatu zuten. Handik aurrera proiektu hura desagertu zen. 2016ko hasieran jakin dugu, 2015ean egindako bideragarritasun plan baten bidez, talde hemendik 6 hilabetera zenbaki positiboan egon daitekeela. Eta 2 urte barru oraingo fakturazioa bikoiztu dezakela. Enpresa batzordean, lauelako ordezkari eta labeko ordezkari bat. Elkarlanean ari izan gara Gipuzkoako Aldundiarekin. Lehenengo, Aldundiak proiektuan esku har dezan eta bigarren inbertsoreak erakartzeko. Baina gaur arte ez da inbertsiorik aurkitu. Zuzendaritzak omen dauka inbertsore bat. Eta esan digutenez, ekainaren hasieran bidegarritasun plan baten zirriborroa aurkeztuko du. Taldeko zuzendaritza horretan ez dugu konfiantzarik. Eta greba mugagabera deitu dugu ekainaren 6tik aurrera. Grebaren helburuak hauexek dute. Harri ekartzea, lan egin ahal izateko. Aldundiarekin izandako bileran hitzeman zen bezala. Ganorazko bidegarritasun plan bat aurkeztea, eta lantegi honekin zer egin nahi duten argi eta garbi esatu. Enpresa batzen. Bueno, habiendo leído los comunicados